Bueno, ba, tzalde hon. Ongi etorri osoko bilkurara. Hasiko gara lehenengoko puntutik, zinegotzi karguaren jabetza hartzia, Inaut Arriaran, Bilarreri. Inaut, ongi etorri, gure artera, akigu lan bikain ingo zula dudabarik, eta bueno, enbiotzut derrigorrezko galdera hau, eta zure erantzunaren ostian, ba, ja, zinegotzi kargu hartuko duzu. Orduen, zinegotzen duzu, eroio hitzeman, Espainiako legedia kola obligatzen gaituelako zure kontzientzia eta horiagatik erregiare leial izan da zintzo beteko dituzula zinegotzi karguaren obligazioa eta konstituzioa eta betearaziko duzula estatuaren oinarrizko arau delako? Espainiako legeak horrela behartuta eta Euskal Herrepublika lortu bitarte hitza emuten dut. Ba, zinegotzi kargua hartuta, urrengo puntuekin jarraituko dut. Bigarren puntua, Josefa Gorosabeloa Inabeitia zinegotzi kargua hartzeari uko egitea eta ordezkoa izendatzeko proposamena. Bozkatzera pasatzen gara. Barkatu. Udal plenoak 2024ko apirilaren 9an Vicente Ignacio Etxeberria Iriartek aurkeztutako uko egitea onartu zuen eta urteskunde batzorde zentralari adierazi zion udar korporazio honen iritziz zinegotzi ordezkoa Josefa Gorosabeloa Inabeitia zela. 2024ko ustaiaren 11an, Josefa Gorosabel Madinabeitiak aldez aurreko uko egitea aurkeztu zuen udaleko sarrera erregistroan. Horiek horrela, honako hau proposatzen zaio udal plenoari. Lehenengo, Josefa Gorosabel Madinabeitiaren aldez aurretiko uko egitea onartzea. Bigarren, hauteskunde batorde zentralari adieraztea, udal korporazioen iritzi zinegotzi ordezkoa dela Jon Berezibar Urizar 2023ko maiatzaren 28ko udal hauteskundeetan, Eusko Alderdi Jertzalea Partido Nacionalista Basko EAJPNV-ren zerrendako 13. hautagaia izan zena. 3. erabaki honen berri hauteskunde batzorde zentralari jakinaraztea. Momentu bat, ez dute entzuten ondo, galdetu Josu mesedez Karmel hori. Ez entzuten da? Ez da entzuten. Neri bai? Eurai, oza, itzulpena. Ditxo ingo momentu bat. Zer? Entzuten da hola nondo? Kontua da itzulpena ez dala entzuten. Da itzulpena. Mone. Thank you.
Oin bai, ez da. Segundo bat, mesedez, Maider. Bai? Bai, sí, gracias. ¿Soy ahora? Sí. Bai. Vale, orduan, pasatuko gara bigarren puntua bozkatzera, bai? Jose Gorosabel Madinabeitia zinegotzi kargua hartzeari uko egitea eta ordezkoa izendatzeko proposamena. Proposamen honen aldekoak, aho batez onartzen da. Hirugarren puntua, 2024ko uztailaren 16ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Vale, laugarren puntua, Debagoienan transizio energetikoaren inguruko deliberazio prozesua, mandatu organoen udal ordezkariak izendatzeko proposamena. Debagoienean transizio energetikoaren inguruko deliberazio prozesua egiteko eratu den mandatu organoan arrasteko udalari dagokio lau ordezkari izendatzea. Alkatetzak honako hau proposatzen dio udal plenoari. Lehenengo, udal honen ordezkari gisa zinegotzi hauek izendatzea mandatu organoan. EH Bildu, Maider Morras Azpiazu. EAJ PNV, Miren Edurne Unamuno Rodrigo. Sozialistas Baskos Euskal Sozialistak, Aritz Murua Atxa. Elkarrekin Arrasate, Eba Guin Bideburu. Bigarren, erabaki hau jakinaraztea. Ados, erabaki honen alde, aho batez onartzen da. Bosgarren puntua, 2024ko ordainsariak eguneratzea. Ekainaren 26an, 4/2024 errege lege dekretua onartu zen. Ukrainako eta Ekialde Hurbileko gatazkek eragindako ondorio ekonomiko eta sozialei aurre egiteko zenbait neurri luzatzen dituena eta zerga, energia eta gizarte arloetan premiazko neurriak hartzen dituena. Lege dekretu horrek, besteak beste sektore publikoaren zerbitzura dauden langileen ordainsariak igotzeko aukera ematen du. 2024ko irailaren 10ean negoziazio kolektiboa eginda. Horiek horrela, pertsonen batzordeak honako proposatzen du. Handitzea 2024ko ekitaldirako udal honen zerbitzura dauden langileen ordainsariak. 2024ko urtarrilaren 1etik aurrerako ondorioekin. Legez onartutako gehienekoa, hau da, 2023ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko 1/2. Konparazioaren bi aldietarako bai langile kopuruari, bai antzinatoko tasunari dagokionez homogeneotasuna mantenduz. Aplikatzea, 0,5%-ko ordainsari igoera gehigarri eta finkagarria, hau da, 2023ko abenduaren 31an indarrean dauden ordainsarien aldean, baldin eta 2022-2023 urteetako KPI harmonizatuaren aldaketaren baturak 2022-2023 urteetako ordainsari igoera finko metatua gainditzen badu. Ministroen kontseiluak onetsiko duena 2024ko urtarrilaren 1etik aurrerako eraginez. Proposamen honen alde, aho batez onartzen da. Seigarren puntua, lanpostuen zerrendaren aldaketari jarritako baztertze errekurtsoari erantzutea. Berraztertze errekurtso bat aurkeztu da, arrasteko udalak ekainaren 4an egindako osoko bilkuran onartutako 2024ko lanpostuen zerrendaren aldaketaren aurka. Errekurtsoa jarri duena ez dago legitimatuta errekurtsoa jartzeko. Horiek horrela, pertsonen batzordeak honako proposatzen du. Ez onartzea lanpostuen zerrendaren aldaketaren aurka jarritako berraztertze errekurtsoa. Interbentzio horik? Bueno, proposamen honen alde, aho batez onartzen da. Zazpigarren puntua, 2025ko ordenantza fiskalak hasiera baten onartzea. Ogasuna batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, behinbeineko sonartzea 2025erako ordenantza fiskalak aldatzeko espedientea, zeinaren ezaugarri nagusiak ondorengoak dira. Zergen karga tasetan, jarduera ekonomikoen gaineko zergan, indizea 1/3 igotzea. Hirilurren balioa gehitzearen gaineko zergan, karga tasak 1/3 igotzea. Tasen tarifetan, hiri hondakin solidoak biltzeko zerbitzuaren tasa, zaborrak, 1/28 igotzea.
salbuespen batzukin gainontzeko tasak 103 igotzea, presio publikoak 103 igotzea, tasa berriak gehitzea, zerga eta tasetan obarietan aldaketak egitea, idazkera aldaketa batzuk egitea, kudeak eta hobetzeko eta ulergarriagoa izateko. Bi, jendaurrean erakustea, espedientea, egok iristen dituzten erreklamazioak aurkeztu ditzaten interesdunek. Iragarkiak Gipuzkoako aldizkari ofizialian argitaratzen den egunetik hasita, 30 egun balioduneko epean. Hiru, erreklamaziorik aurkeztu ezean, behin betiko onartutzat joko dira ordenantza fiskalak. Aionen inguran interbentziorik? Joseba Espeleta. Kaixo, atzaldeon. Gaurrunak hartzen dugun proposamena, joan zan guazteneko gasun batzordeko aldeko irizpenarekin dator, eta bueno, 2025 urterako tributuen eguneratze bat suposatzen dau. Udal gobernuaren proposamen moduan dator, bai, baina baita be, oposizioko alderdiekin negoziatu osteko testu bada. Lehengo eta behin, bueno, hasierako diktamen horri aldaketa txikitxo baten jotzagu eta izen da guraso bakarriko familientzat kiroldegiko abonduan onartu da obari berri bat. Eta horren kudeaketan hasierako diktamenean zatorren guraso bakarriko familia izateko dokumentu moduan hartuko zela bakarri familia liburua eta bueno, kontua da horretaz gain, familia liburuaz gain, bebai onartuko da guraso bakarriko familia izaera justifikatzeko, guraso bakarriko familiak babesteko elkartearen APP maitearen bidez lortzen den aplikazio horretik lortzen den agiria. Hori da, hasierako diktamenetik dauen aldaketa txikitxo hori. Aldaketa dator, atzo bertan, elkarte horretako ordezkariekin, hartu eman batzuk ikuigin joan, eta bueno, hori da eren proposamena, eta bueno, horretxe sartu da presaka aldaketa. Gure arrazoiak orokorrian tributuak eguneratzearen inguruan oin azalduko ditut, baina bueno, lehenik eta behin bai nahi dutena garbilaga da familiei zuzenean eragiten dautzien tributuetan ez dugula igoererik egingo. Arrazoituko dut gero zergaitik, baina hori da ideia. Beste tributu guztientzat proposatzen dugu 103ko igoera, 103 izango delako 2024an aurreikustenan KPI-a, eta hori izan zalako bai, udaberrian ikasturteko tasak eguneratzeko erabilegin joan irizpide berdina, 103. Orduan, 103-aren bidez, proposatzen dugu, ba, bueno, hainbat tasa eta zerga eguneratzea, ba, bueno, adibes, hilarriko tasak, edo irilurren balio gikuntzaren gaineko zerga, plus balia moduan ezagutzen dana, edo irigintzako baimenak emutia gaitxik tasa, edo jarduera ekonomikoen gaineko zerga, edo, bueno, orokorrian horrek 103-akin joango die. Beste arrazoi bat tributuak eguneratzeko, eta bueno, oso importantia dana da, 2024ko foru fonduaren likidazioa negatibo izango da. 104 inguru gutxiago izango da, eta horrek suposatzen dutza arresteko udalari milioi bat euro. Hau da, forua goazanetik aurten aurriko zitzakoa baino, 1.000.000 euro gutxiago etorriko da arrasatera. Espero daigun, 2024an gertatu den egoerako juntura hau, 2024a izatea bakarrik eta 2025an foru fondua ohiko kopuruetara igarotzia. Baina urten, bueno, kalte hori ukiko dugu, 1.000.000 euro gutxi hau. Proposamenean, egoazun batzordetik datorrenen diktamenean, datorren gai potoluena da, zaborraren tasa 2018an igo biharko dugula, derrigorrez legiako lan aintzen dauelako. Lege bat onartu zan bere garaian Estatu Espainolian, Europati datorren arauteki bat betearazteko, eta horren ondorioz, zerbitzu hau ezin jaizen defizitarioa. Orduan, tasaren bidez, errekupero bihar die, zerbitzuaren koste guztiak. Honek eragiten dauzku guri eta eragiten dauzku Estatuko udal guztioi. Eta horrek ekarri dauena da, guri 2018an igo biharra, baina, hainbat lekutan, leku guztietan igo bihar izan da asko, eta, Gasteizen 1985, Donostian 1986, Lasarten 1940, eta abar. Egunerak edo izango da orokorra. Beste arrazoi bat, gure proposamena oinarritzeko da,
Urkulutik erosten dugun uraren prezioa, altako uraren prezioa, konsortzioak 112an igotzia nahi dozkula. Bueno, ondiokan proposamen bada, aurrera konsortzioko batzarrian onartuko dana, baina, bueno, guk, bueno, konsortzioaren aurrian gestiñoak ingo itxeko asmuga daukagu, gure egoera berdinean daren beste udal batzuekin elkarlanean, ba, bueno, igoera honen inguruko azalpenak eta justifikazioa eskatzeko, eta, bueno, eta saiatzeko igoera hortik beherako izateko. Orduan, gaur hartuko dugun erabakiak garbi dagoena da, herritarrei eragin ingotzeela, eta eragin ingotzea gainera nabarmen. Baina, bueno, bebai dakigu, herritarrei eragiten dutzen zerga tributuak orokorrian, gehixen bat die, ondasun higiezinen gaineko zerga, kontribuzio moduan ezagutzen dana, ibilgailuan gaineko zerga, eta ura eta zaborraren tasak, ez? Orduan, ba, bueno, zaborraren igoera horren eragin hori arrazoizkoa izateko eta zaborraren igoeraren eragin hori murrizteko aldan neurrian, gure proposamena da, kontribuzio moduan ezagutzen den zerga, eta ura, eta ibilgailuan zerga, eta tao, ez aldatzia, mantentzia gaur eguneko kopuruetan. Berri doa diot, zaborraren tasaren igoeraren eragina murrizteko. Familiei eragiten dieten tributuetan, ez dugu igoerarik egingo. Zaborraren igoeraren igoera hori izan dabe, usten dugu, epe motzeko begirada ez dugula eukibiar. Eukibiar dugula gutxinez epe ertaineko begirada bat. Epe ertainean eukiko dugulako behar eta erronka handiak, eta bueno, hoi erantzuteko dator gure ordenantza fiskalen aldaketa proposamena. Dauzkagun erronkei, ba, bueno, erronke beste ikuspegi bat eskatzen dozkuelako, eta ez beharko ere begira bakarkegoen, baizik eta apur bat aurrero bebai. Pentsetan dugu tributuak eguneratuta, guztion ekarpen honekin, ba, epertainera dauzkagun erronkei, hobeto erantzungo dotzagula, hobeto ingo dotzagula aurre, eta guztiok erabiliko dugun zerbitzu eta azpiegitura berriak eta hobeak izateko bermia izango da eguneratze hau. Egia da, eguneratze honek egoera zaurgarrian daudenei kalten gotziela eta progresibitatea be kontuta eukibarreko kontua diela. Egia da, kompromiso daukogula bigai hauekin eta mekanismo egokixenak lantzen ari garela ba, bizentzu horietan. Baitza espero dugu, beste erakunde batzuetatik ere zentzunetan aurrera pausuak ematia, eta gure bi helburu hauek ahalik eta lasterren egikaritzea. Beste arrazoi bat, tributuen eguneratzeko eta kontestua ondo ulertzeko da, 2004an arau fiskalak berriro ere indarrian jarri diela. Honek esan nahi dau, 2004ko aurrekontuaren likidazioan aplikatu beharko diela. Arau fiskalak nola kalkulatu eta aplikatu ondiogan erabaki bare dau, hau, lehengo eta behin, estatuko gobernuak onartu behar dauen gauza bada, eta, bueno, ez dia dos jartzen Madriden bi alderdi nagusi horiek, eta orduan, arau fiskal horiek eguneratu bare dare, baina bai dakiguna da aplikatu ingo diela, ez dakiguna da zelan, zorrotz edo malguago, eta ze ze zorroztasunekin, baina aplikatu beharko die. Eta bueno, horrek ekarriko duena da, eszenategi guztiz berri bat, eta nik uste dut gaur hartzera goia zen erabaki honek, lagunduko dauela eszenategi berri horretan, hobeto moldatzia, Arrasateko udala. Eba, hauin. Bai, ba, aipatu den bezala, batez ere esatea Europatik aginduta 138a igo behar dugula, eta gainera lege hau esaten du herritarrek pairatu behar dutela igoera hau bai ala bai. Beraz, Josebak esan dauen bezala, erabaki dugu familiei zuzenean eragiten dien beste tasak ez igotzea. Eta hau da labur bilduz ekarri dugun proposamena. Ander Garai. Talde ondan hoi. Bueno, gaur denantza fiskalen gaineko, ez da bai da gaurkuan, legaldiko hirugarrena,
aurreko urtean izan zan Elena, maiatzian berriro be, maiatzak gainean etorri zan berriro be, bigarren aldaketa bat, oin hirugarren espedientia esango dugu, ez? Eta esan biharra daukot, bueno, hirugarrena daia, legealdi aurrera doi, eta oinguan, ikusi gauela, ibilbide aldaketa bat gobernuaren aldetik, eta horrekin hastia gustoko jaten, ez? Txikixa izen dabe, ez, bide egokirantzako norantzko bat ikusi dugu. Legealdia hasi izan, igoerekin, 104 eta 105 igoera aurreko urtean, 103 igoera udaberrian, ez posible izan zerga guztietan igoerak. Eta, bueno, guk hasieratik defendatu izen dugu, garrantzitsua dela, zerga tasen eztabaida honetan, udalaren egoera ekonomikoa zein dan erdigunean jartzia gero erabakiak hartzeko, ez? Eta horregaitzi gure proposamenak aurreko urtetik, eta aurten behorrela jarraitzu dugu, izen da pizkat, pizgarri gehiago eta karga gutxi hau daukon politika fiskal bat, ez? Zanaten moduan, garrantzitsua da, egoera ekonomikoa osotasunean ikustia udalarena, ez da berdin Arrasateko udalaren egoera, ero beste udal baten egoera, eta guk hortik abiatuta itzen dugu gure proposamenak. Zer oso egoeran dauela Arrasateko udala, aurreko urtetik 13 milioi eurotako soberakina daukogula, bueno, Josebak esan dau, milioi bat euro gutxi hau aurre ikusten dala, jasoko dala foru fondotik, hau da aurre ikuspen bat, otsailean jakingo dugu zein dan datu zehatza, milioi bat, aurre urtetik 13 milioi euro sobrauta da, uste dugu, jeitxierako juntura lori aurre itxeko egoera honean dauela udala, ez? Eta gero, bai, zeginda baitza, zabortazaren igoerarekin, 118 igoera hori, derrigortutako igoera hori, gaurregia suposatzen dauz, 7.000 eurotan igoko dala 2025 urtean rekaudazioa. Orduan, bueno, uste dugu, hori kontutan eukitza, guk gure izan dugu proposamen zehatz bat zuzentzia udal gobernuari, pizkat gu koherentzia mantenduta aurreko urtetik datorren gure politika fiskal horren gainean, ez? Pizgarriekin egindako politika fiskala eta karga gutxi hau daukona, ez? Eta lau bloketan banatuko ditut gure proposamena nundik etorri diezen, azaltzeko goitik badabe zeintzuk izen diezen gure proposamena, ez? Alde batetik, zer gatatazen igoera orokorrik ez aplikatzia, ulertzen dugu gainera, esan duten moduan aukera egokia daukola udalak horri aurrein alizeteko. Transizio energetikoari begira bi proposamen, bi obari proposatu ditugu, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntua garajietan jartzea gaitzik, ibian eta eraikuntzen gaineko zergan. Alokairuko etxe bizitzarako pizgarri fiskal bat, bizigune programan da zen etxe bizitzetan, orain arte 140-eko obaria zaukon ibian, eta aurten lehengo aldiz aukera egonda foru aldundiak indako norma foralaren bitartez, da batzar nagusitan onartutakoa, 189 arte igotzeko, eta uste dugu pizgarri hori bueno, oso interesgarria eta egokia izen aldala, beste pausutxo bat, beste trogranito darena, eta hori bai proposatu dugu, eta azkenik kiroldegiaren gainean bi proposamen ezberdin jundiez, alde batetik kirol instalakuntzak kirolera zuzentzen ez diezen ekitaldietan daukon tasa kulturakoarekin berdintzia, eta guraso bakarreko familientzat kiroldegiko tasa murriztu bat aplikatziaz. Eta, bueno, hau izen da gure proposamena, gukelarazi zotzagun gobernuari proposamen hori, eta ziren esan duten moduan, eta balorian jarri nahi dotez aurrera pausu hori, ero bide aldaketa hori, bueno, ba, aurten guan, adostasunetara heldu izen gara. Eta positiboki hartzen dugu guk danok adostasunetara iritsi alizatia. Ze, bueno, guk irogoera orokorrori ez aplikatzia eskatzen gauen, eta gutxienez ez da aplikatuko ibian, ez da aplikatuko ibilgailuetan, eta ez da aplikatuko urtasan. Eta guzti dugu,
Bueno, hori oso positiboki baloratzen dugu, uste dugu, bueno, pues, bide zuzenerontzako norabide hartzen gabizela, ez? Gainera, aurreko urtean be, proposatutako proposamen batzuk ekarri ditugu, aurreko urtean onartu ezienak eta urten onartzen diezenak, adibidez guraso bakarreko familientzako kiroldegiko tasa murriztua aurreko urtean proposatu gauen, ezin izan zen, esan akordio batera iritsi eta esan bertan sartu, baina berriz aurtengoan sartu da, eta horrei bebai indarra jarri nahi dut. Uste dugu, norabide aldaketa txiki horrek, badaukola, ez? Gero bere fokua ordenantza fiskaletan. Danian ez gara ados jarri, normala dan moduan negoziaketa baten eta proposamen baten, bueno, bakoitzak bere ikuspuntutik akordio batera iristeko se tiene que dejar los pelos en la gatera. Eta bueno, hor ba pena bat, ez? Bebai Danian ados ez jartzea, baina bueno, gauza askotan jarri gara, ez gara jarri, adibidez kiroldegiko tasak 1,3 igoera bat edukiko dau, eta defizita asko aipatzen da kiroldegiko tasaren gainean, defizitari badala eta horregaitik igo bidala, baina bueno, alde berdinean esaten dut nik egoera ekonomiko totala jarri bidala mai gainean, eta gero baitza ze instalazio eta ze zerbitzu ematen gauen. Orduan ustot, errekorri da hondisa daukola Arrasateko udalak kirol instalazioetan hobekuntzetan jarraitzeko, eta nik uste dut, behin kirol azpigituren mapa hori irudikatuta eta datorrenean, ero bekuntzak sartzen doi esenean orduan planteatu halko gauela tasaren eguneratze bat, ero ez. Baina momentu honetan, uste dut, 1,3 bat igotzia gut, desde luego, ados ez gaz. Baina, bueno, nahi dut amaitu, esan dute moduan, alderdi positiboakin ez, akordio batera iristeko aukera egon da, horregatik gure bozka gaurkoan abstentzia izango da, aurrera pauso bat moduan ikusten dugu, eta positiboki hartzen dugu, eta gainera uste dela bide bat jorratzen hastia, bueno, urrengoko erronketan, urrengoko proiektuetan adostasunetara iristeko ez. Hau da, lehengo pausua, urrengo pausua aurrekontuak izango die, 2025 aurrekontuak, hau onartu eta gero, bueno, ja lanian jartzeko aukera egongo da, eta hor, gure eskua luzatzen dugu, elkarlanian itxeko aurrekontuak, eta hor nahi dut rekalkau elkarlanian, hasieratik elkarlanian itxeko proposamena da. Hasieratik, uste dugu garrantzitsua dela, EAJ aurrekontuen lanketan hasieratik bertan egotia. Eta gainera uste dut, gure eskaera hau ero partikatuko zuela, eta hona ekarren nahi dut, niriak ez diezen hitz batzuk, baina nire ingo ditudan hitz batzuk, aurreko hastian, batzar nagusietan politika orokorreko eztabaidan, justo 2025 aurrekontuen gainean hitz egiten hasi zienean alderdi ezberdinak, oposizioko bozeramaileak Iriarte andereak esan zauen hitz hau, esaldi hau, eta uste dut oso, bueno, gaur ona ekartzeko aukera dauela, ez? Eskatu dugu hasieratik lanketan egotia, nik uste dut bere eskaera behori izan zela, eta esan zauen itzako landiez, guk ez dugu nahi kozinatutako plater baten azkeneko gatz ikutua izaterik. Hori izaten zauen EH Bilduko, Gipuzkoako Batzar Nagusietako bozeramaileak, diputazioari zuzenduta aurrekontuen gainean, ez? Eskatzen zauen hasieratik lanketa bateratu bat itzia, eta nik nire nahi ditut hitzak pleno honetan, eskua luzatzen dut zugu eta gustatuko jakun, Arrasateko EAJB ez izatiak kozinatutako plater baten azkenengo gatzi ikutua eta aurrekontuak lanketa hortan batera inalizetia. Orduan, labur bilduz, positibo ikusten dugu jorratutako bidea, dana, ordenantza fiskal hauetan, ez? Ez bakarrik akordiora iristia, baizik eta ingauen bidea akordio horretara iristeko, norabide aldaketa hori, eta etorkizunera begira be, bide hau jorratuta, ber akordiotara iristeko aukera dauko. Eskerrik asko. Aritz Murua. Kaixo, atxaldean denoi. El PSD de Arrasate insta al equipo de gobierno a que congele los impuestos, ya que la situación económica del ayuntamiento lo permite sin afectar a los servicios públicos. Y con ello, no cargar más sobre la economía de las familias de Arrasate, que van a tener que soportar casi un 40% de incremento en las tasas de recogida de basuras e impuestos. Con lo cual, nuestro voto será en contra.
Kepa Urteaga. Atzalde hon denoi. Labur. Bueno, Aritz planteatzen duzuna ilegala da. Ez dut ulertzen zergatik planteatzen duzun zaborren igoera hori ez egitea, Europatea datorrena. Esan dut beste. Bestia. Bueno, orduan barkatu. Gaizki ulertu dutzut. Vale. Bueno, familia aplikatzen zaiena oso garbi esplikatu Josebak ez diala igoko. Orduan, hoxe. Bueno, eta Anderrei, azkenengo zure esaldi horrekin esan behar da batzar nagusietan EH Bildu dala alderdirik representatuena, 22 gare batzar nagusietan eta zuek 17. Orduan, normala da batzarkide gehien daukon alderdiak eskatzia parte izatea aurrekontu batzuetan. Nik uste dut guztiz logikoa dela eta ulertuko duzuela, ezta? Eta hemen, gu 10 gare eta zuek 8, baina dena den luzatuko dugu eskua eta danon artean saiatuko gara beti bezala aurrera ateratzen aurrekontuak. Sánchez. Bai, Yolanda, atzaldeon. Bueno, gu pentsatzen dugu herritarrak gehiago ordaindu beharko duenez Europan igo dien tasengatik udala tasa horiekin aberastuko denez ez dala beharrezkoa zergak igotzea. Zerga batzuk igotzia adibidez da kirolde gixan, ez? Abonuak eta igotzia. Baina kirolde gixa defizita duela. Eta udalak osorik ordaintzen dituen zerbitzuak, bas, espaloian, lorategiak, ez dugu kobratzen farola pizteagatik, ez dugu kobratzen lorategiengatik, ez da espaloiengatik ere. Ez dakit, labur bilduz, Arrasateko PSek ona eskatzen dau. Zergak izostea, dagoeneko ja 128ko igoera dagoeta, eta subentzioz lagundutako diru laguntza pertsona ahulen arteko alokairuko etxebizitzari ematia. Eskerrik asko. Batek zago zer gehiago? Eba guin. Bai, labur. Bueno, Joanari eta Anderrei, bebai, igoerarik ez egoteko, adibidez kiroldegian, bai, igual kirolde azpiegituretan, azken 8 urteetan inbertsioak edo behintzat mantenu egokia, emango balitz instalazioi agian beste egoera baten egongo ginatekela, ez? Esatea. Eta gero Anderrei zuzenean esan duzu aurrekontuetan hasieratik parte hartu nahi duzuela, niko gora ekarri nahi duzut aurreko legaldiko aurrekontu batzuetan nire alderdiak 50 emendakin aurkeztu zituela eta zuek gobernuan zeundetela bat ere ez zenutela onartu. Beraz, koherentzia ez, askotan esaten duzu, autokritika ere gehituko nioke. Baina guk ez gara horrelakoak eta seguroke lortzen dugu aurrekontuak ere elkarrekin lantzea. Besterik ez. Listo? Bueno, ni gureko neuke eskertzia Ogasun zinegotzi guztiei, batzordean zaudeten hoi, egindako lanagatik, ez dugu baieskorik jaso, baina, bueno, Joana, ez dut ulertu asko zer esan nahi duzun, zaitik uste dut abstentzioerako egin dugula, zaitik ez ditugu zergak igo familiei afektetan dut zienien, bakarrik kiroltasak, eta kiroltasak ez dio obligatorixoak danondako, bakarrik kiroldegian dauzenen dako, beste guztiak bai, baina horretan sartu barik, gurotzuet eskerrak emun, egin jozuen lanagatik, guk beti ukiko eskua zabalik negoziaketarako, beti ukidogu, uste dut Arrasateko herriaren zat oso hona dela denok batera lan egitea eta adostasunetara heltzia, eta hori izango da gure jarrera mendik aurrera. Badau foro badala Ogasun batzordea edo beste batzordeak lan egiteko denok batera ontsa aurrekontuetan, konkretuki, eta animatzen zaitxuet itxeen, zabitzien lana. Uste dut oso garrantzitsua dela Arrasateko herriaren zat, eskerrik asko, hortan. Orduen bozkatzera pasauko gara. Aro fiskalak onartzearen alde, arau fiskalak onartzearen kontra, abstentzioak,
11 baiezko, 7 abstentzio eta 2 ezezko. Onartuak gelditzen dira. 8. puntua, diru laguntzen plan estrategikoaren 2024-2027 lehenengo aldaketa. Diru laguntzei buruzko 38/2003 lege orokorrak esartzen du, diru laguntzak esartzea proposatzen duten administrazio publikoetako organoek aldez aurretik zehaztu beharko dutela diru laguntzen plan estrategiko batean, ura aplikatzean zer helburu eta ondorio lortu nahi dituzten, zer epe behar den horiek lortzeko, aurreikusitako kostuak eta horien finantzabideak. Arrasateko udalak 2024ko otsailaren 4an egindako osoko bilkuran hartutako akordioaren bidez onartu zuen 2024-2027 aldirako diru laguntzen plan estrategikoa. 2024ko udalaren aurrekontuan beste kontu sail bat onartu da, diru laguntzen lerro berria ezartzeko. Horiek horrela, Ogasuna Batzordeak honako hau proposatzen du. Lelena, onartzea Arrasateko udalaren 2024-2027 diru laguntzen plan estrategikoaren lehenengo aldaketari dagokion dokumentua, honako lerroa batzen duena, D5, transizio ekologiko proiektu edo jarduera jakin batzuk zuzenean finantzatzeko den programa. Interbentziorik? Ba, bozkatzera pasatzen da. Aho batez onartzen da, ondo. 9. Konpromisu kredituaren modalitatearen kreditu aldaketa onartzea. Ogasun Batzordeak honako hau proposatzen du. Lehenengoa, onartzea udal honen aurrekontuko kredituak aldatzeko espedientea, konpromiso kredituen modalitatekoa. 2. Aipatu espedientea jendaurrean jartzea 15 egun balioduneko epean, interesdunek aztertu eta egoki iritzitako erreklamazioak aurkezteko. 3. Jendaurreko epean ez bada aurkezten inolako erreklamaziorik, hasierako akordioa kontsideratzea behinbetiko onartua. Interbentziorik? Aho batez onartzen da. 10. 7. kreditu aldaketaren onespena. Aurtengo aurrekontuaren barnean, gastu partiden arteko transferentzia bidez kredituak aldatzeko izapidetzen den ari den espedientea aztertu da. Adierazitako aldaketa aurrekontuaren exekuzioa arintzeko lagungarri izango da eta horren izapidetzea bat dator aplikagarria zaion legearekin. Horiek horrela, Ogasun Batzordeak honako proposatzen du. Lehenengo, onartzea aurrekontuko kredituak aldatzeko espedientea transferentzia modalitatekoa. 2. Egintza hau bestelako tramiterik gabe irmo eta exekutiboa denez gero, bidezkoa da kontu hartzailetza zerbitzuak berehala kontabilizatzea onartutako kreditu aldaketa. Interbentziorik? Ba, hau batez onartzen da. 11. puntua, 2024ko 3. hiruhilabeteko aurrekontu exekuzioaren berri ematea. 12. puntua, 2024ko 2. hiruhileko kreditu aldaketaren berri ematea. 13. puntua, 2024ko 2. hiruhileko ordaintzeko batazbesteko epearen berri ematea. 14. puntua, Alfonso E. 13. kaleari izena aldatzeko proposamen. Oi, barkatu, sorteari. Alfonso 8. kaleari izena aldatzeko proposamena. Interbentziorik? Udal batzarrak 2023ko abenduaren 5an onartu zuen Sustarrak Errotuz Kultura taldeak aurkeztutako mozioa. Gai aztertu eta udal batzarrak onartutako konpromisoari jarraiki kultura batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Alfonso 8. kaleari izen aldatzea eta horren ordez jartzea 17 emakume kalea. 2. Dagozkion ondoriotarako aldaketa jakinaraztea administrazio ezberdinetako estatistika sailei. 3. Dagozkion ondoriotarako aldaketa jakinaraztea kale horretan helbideratuta dauden etxebizitza eta eraikinei. Oin bai, barkatu, Joana Sánchez. Bai. Bueno, gu proposamen honekin alde gaude, baina bueno, gogoratu behar da aurreko legealdian be gai hori ere landu zela. Ez bakarrik kale izende gixana, baizik eta osoko bilkurako kuadruak eta aldatzeko edo emakumeen kuadroa jartzeko, ez? Horrekin kale izendegi aldatzearen alde gaudela esan nahi dut, baina dagoeneko hasita dagoen lanari ekin beharko zaiola. Emakumei eta Arrasaten egindakoari ikusgarritasun handia emateko. Eba, guin.
Ba, Joanari esatea, zuek gobernuan sartu aurretik, kultura batzordetik irizpide batzuk adostu zirela, kalean izenak toponimiarekin izendatzea. Zuen gobernua guztiz kontrako agindu eta gainera feminismoaren aurka ere. Aipatu duzula, ba, txundituta geratu naz honekin, ze zuek gobernura heldu eta beste erabaki batzuk hartu zenituzten adibidez, Arizmendi Arrieta Plaza, Juan Arzamendi Musika Etxea, denak gizonen izenak. Eta hor daukazu ere jarri zenuten kuadroa. Ez dakit. Legaldi honetan landuko da gaia, landuko dugu, ez zuek bezala, baina ez dugu lertzen nola ez duzu egiten, bueno, espero dugu ez duzu esan, proposamen honen alde egitea, besterik ez. Inberra. Bai, Eba, bueno, zuri komentatze dutzut, ni noia hemen bi legaldi, aurrekoa eta hau, eta kuadruen ataletzan gure alde, oza, gure urtean. Gainera ni berdintasun zinegotzi izan da, berdintasun hori da, hor erakutzi neban, ez? Lortu neban kuadrua, eruan neban pixka garbitzeko eta berze esan, pixka bat historixia, ez dakit, ni osoko bilkurako kuadroak aldatzeko bo, momentu guztian presnagoela jakinarazi dut, eh? Eba guin. Bueno, argitzea, zuk ez zeundela udaletxean, baina zure alderdia bai, eta ordezkatzen duzun alderdiak buskatu zuen kuadro hori jartzeari. Baina zure alderdia bai, orduan. Ez dut ulertzen nola eukidezakezun orain, ez? Aurpegiratzeko... Baina ez da orain bakarri, berriro zate hor zut, joan zan lege aldixan, ni nintzala berdintasun zinegotzia, horbe bestela ez neban hartuko kuadroa ez neban ingo esebez, ez? Ez dakit. Baten batekitza? Bai, Andoni Arratibel. Bai, txaldeon, bueno, hemendik eskerrak emutia susterrak erretuzeko gerturatzi garen. Bueno, jakinien gauz bidia luzia izen dara. Baina, bueno, heldu da kalie izena aldatzeko proposamena onarpena. Ez que, bueno, hemendik zorionak eta ba, lanien jarraitzu, baina arte moduan. Eskerrik asko. Gaten bat egisa. Bueno, ba, bozkatzera pasatzen galde, gara proposamenaren alde. Proposamenaren aurka, abstentzioa. Amairu baiezko eta zazpi abstentzio. Ba, onartua gelditzen da eta kalearen izen aldatuko da. Amabi, Ana, amabi. Amabi baiezko eta zazpi abstentzio. Bale, ba, kalearen izen aldatuko da. Amabosgarren puntua. Antolaketa alorrean alkateak emandako ebazpen baten berri ematea. Mikel San Miguel Kiroletako batzorde buru izendatzea. 16. puntua. Alkatearen ebazpenen berri ematea. Eta orain pasako gara, galdet eskaeretara eta adostasunez jasoneri hitza emangotzat nagusien hastea izan da eta nagusien kontseiluak manifestu bat egin du eta manifestu hori hemen irakurtzea eskatu dute eta berak irakurriko dau. Atzaldeon guztioi, eskatu dozkue, joan gare udaletxeko hainbat eta hainbat zinogotzi bertara, baina urten bier izan gare ala moduz, eta bueno, ba, gutxiengoa bentsat, bueno, ba, euren manifestua plenora ekartzia, eta bueno, ba, hemen irakurtzia, eta danok entzun alizetie. Bueno, lehenengo pertsona nagusien nazioarteko egun honetan, eta ezer baino lehen zorionak bizitzaren loraldi berri horretan dauden herritar guztiei. Gaur urriak bat gure eguna da, Arrasateko pertsona guztiekin ospatu nahi dugun egun berezia. Hau ez da ospatzeko eguna bakarrik, aldarrikatzeko eguna ere bada. Ondorengoak aldarrikatzen ditugu. Gure bizi kalitatea, gure bizitzako etapa guztietan duintasunez bizitzea merezi dugulako. Zaintza sistema duina pertsonak erdigunean jarriko dituena
eta behar dugun arreta eskainiko diguna, arreta hori gure baliabide ekonomikoen mende egon gabe. Premiazkoa da arreta publikoko eta kalitatezko sistema bat izatea, behar duten pertsona guztiak hartuko dituena. Eskubidea da eta ez privilegio bat. Arrasateko nagusien kontseilutik adinekoen eskubideak eta ongizatea defendatzeko konpromiso irmoarekin lan egiten dugu. Gure egitekoa eta bete beharra da. Gaur ezin dugu aukera pasatzen utzi ondorengoak salatu gabe. Egunez egun jasaten ditugun osasun zerbitzuak murriztea. Itxaron zerrenda luzeak gure osasuna behar bezala zaintzea bideraezina egiten dutenak. Horregatik, dei egiten diegu hemen dauden pertsona guztiei, bai eta elkarteei eta udalari ere. Manifestu honekin bat egin dezaten eta elkarrekin lan egin dezagun. Arrasate adiskidetsuago, jasangarriago eta inklusiboago baten alde. Arrasaten pertsona guztiek adina edozein dela ere, osasun ona eta ongizatea izan dezaten. Elkarrekin eraiki dezakegu etorkizuna. Non inor ez den atzean geretuko, non adina ez den oztopo izango, baizik eta bizitzako beste etapa bat, errespetuz eta zaintzez betea. Gora urriaren bata. Bueno, galde eskeretan, zozer? Bueno, ni bai gureko nauke zerbait esatea, eta da, Carmelo, gure itzultzailea, erretiru hartuko dauela ostiralien, ez da ikusten, bera pertsonan ez da ikusten, baina beti egoten da hemen, eta hemendik, Carmelo, sorionak, bizi-bizitza, eta eskerrik asko gure udalaren alde egin dozun lan guztiagatik eta euskara defendatzeagatik. Eskerrik asko. Eta honekin bukatu dugu, ondo pasau Maritxu, eta bizi bizitza gube.